Rakel Gamito naiz eta bideo honetan aurkezten den liburuaren editorea eta bertako zenbait kapituloetako egilea naiz. Liburuaren izenburua ikaskuntza zerbitzua metodologian oinarritutako gradu amaierako lanak garatzeko gida praktikoa. Ez da izenburu laburra, baino bai deskriptiboa jasotzen duelako liburuaren izaera eta edukia. Liburua kokatzen da unibertsitateen eskuliburuen bilduman eta jorratzen ditu gehien bat bi gai. Alde batetik ikaskuntza zerbitzuaren balioa eta bestetik gradu amaierako lanen oinarriak. Dena den, bi gai horiekin batera, garapen iraunkorrerako helburuak, justizia soziala edo gaur egungo ikasleen garapen profesional eta pertsonalerako, erronka berriak ere jorratzen dira. Liburua da proposamen bat, gradu amaierako lanak egiteko ikaskuntza zerbitzua metodologian oinarrituta, eta ikaskuntza zerbitzu proiektu bezala. Horretarako liburuak eskaintzen du gida praktiko bat. Lehendabizi oinarri teorikoak azaltzen dira eta gero proposamen hori, hau da, gradu amaierako lan bat ikaskuntza zerbitzu bezala bideratzeko jarraibideak eskaintzen dira. Eta baita amaieran, esperientzia errealak, adibide bezala eskaintzen dira. Uste dugu liburua bai irakasleentzat zein ikasleentzat, baliagarria izan daitekela. Alde batetik ikaskuntza zerbitzua metodologia aktibo bezala kokatzen duelako eta horrela ulertu dezakegulako zergatik egiten duen bat, gaur egungo unibertsitatearen, erronkekin, eta bestetik gradu amaierako lanaren oinarriak, azaltzen direlako eta ikasleentzat edozein, dela bere gaia, ez? Garrantzitsua da jarraibide horiek, fase horiek ondo barneratzea. Azkenik uste dugu, ekarpen handienetako bat dala, proposatzen duela lan akademiko esanguratsuak egitea, errealitatearekin lotuta daudenak eta gizarteari ekarpen sozial bat eskaintzen diotenak. Esan bezala taldean egin dugu eta talde horretako, partaidek baita hartzen dute parte, ikaskuntza zerbitzuan oinarritutako proiektu batean. Orduan, esperientziatik idatzitako liburua da eta horrek, lagundu du kapitulen arteko dinamismoan. EHU eta UEUren arteko koedizio bat da eta, eskuragarri dago bai paperean zein formatu digitalean.